Laburpena 2025eko jarduera. 2025ean egin dugunaren mugarri aipagarriak. Euskadiko hirugarren sektore sozial indartuagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko. Gizarte eragilea. Erreferentzia gisa. 5 lantalde Euskadiko elkarrizketa zibilerako mahaian. 5 proposamen aurkeztua Euskadiko ekonomia eta gizarte arazoetarako batzordean. 2 bilera presentzial Eusko Legebiltzarreko taldeekin. 21 bilera Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin. 16 estrategia, plan edo arauri eragin diogu. 13 proposamen eta txosten. 3 bilera alderdi politikoetako ordezkariekin. 7 Eusko Jaurlaritzako saiekin jardun dugu. Sareko lana, 2 asanblada, 9 batzar, 8 batzar iraunkor, 50 bilera batzordeek eta lantaldeek antolatuta. Euskadiko hirugarren sektore sozialaren ekarpenak arau berrietara. Gizarte esku hartzearen eremuan gizarte segurantzaren jarduerak sustatzeko dirulaguntzen 2025eko agindua. Elkarrizketa zibila indartzeko eta bultzatzeko laguntzen deialdia 2025erako. Euskadiko hirugarren sektore soziala sustatzeko estrategia. 2021-2024 ebaluazioa, proiektuak 2025-2026 esparruan. Euskal Autonomia Erkidegoako familiei, haurrei eta nerabeei laguntzeko erakunde arteko 5. plana. Haurre eta nerabeen Euskal Legea. Edari alkoholdunen kontsumoa eta horrek adingabeengan dituen ondorioak prebenitzeko lege proiektua. Gizarte berrikuntzako eta 2030 agendako 2025-2028 plana. Sektore publikoko kontratuei legea berrikusteko proposamena, gizarte ekonomiaren legeari egindako zuzenketa baten bidez. Bizitegi bazterketa larriaren 2. estrategia. Gizarte larrialdietarako laguntzen erregelamendua arautzen duen dekretu proiektua. Enpleguaren Euskal Estrategia 2030. Enplegurako pizgarriak arautzen dituen dekretu proiektua. Eremu soziosanitarioko hirugarren sektore sozialeko erakundeentzako diru laguntzei buruzko dekretua. Gobernantza soziosanitariorako dekretu proiektua. Agenda 2030 eta garapen jasangarrirako helburuak. Proiektu partekatua, hirugarren sektore soziala eta demokrazia. Sareen sareak eta erakundeetako ordezkariek gobernantza kolaboratiboari eta partekatuari buruzko barne hausnarketarako espazioak hasi ditugu. Sareen sarearen eta Euskaliten proiektu partekatua, hirugarren sektore sozialean garapen jasangarrirako helburuak eta 2030 agenda garatzeko kudeaketa aurreratuari buruzkoa. Garapen jasangarrirako helburuak eta GAP Euskadiren aldeko Euskal Aliantza Agenda 2030. Proiektu partekatuak identifikatzea. 2024an garapen jasangarrirako helburuak. Esparruan Euskadiko hirugarren sektore soziala proiektuak mapatzeari buruz, hasitako lanetik abiatuta. Agenda 2030 eta garapen jasangarrirako helburuak. Otsailaren 24an, Sareen sareak konpromisoa saria jaso zuen Euskadi Agenda 2030 sarien lehen edizioan, lehendakaria buru izan zuen ekitaldi batean. Elkarrizketa zibila bultzatuz. Ekainaren 2an, Sareen sareak, etxebizitza sailak eta alokabideek lankidetza hitzarmena sinatu zuten. Kalteberatasun bereziko egoeran dauden kolektiboen etxebizitza beharrak identifikatzeko eta Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte segurantzaren esperientziak mapatzeko. Etxebizitzaren arazoak hobetzeko eta beharrak eta proposamenak Eusko Jaurlaritzari helarazteko. Elkarrizketa zibila bultzatuz. 2025ean, Sareen sarea Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuordetzako zuzendaritza soziosanitarioarekin lanean hasi da, eta sail horrekiko harreman eta gobernantza eskari historiko bati atea ireki dio, eremu zehatz honetan. Indartzea eta kohesioa. Martxoan, Sareen sareak 18 sare bazkide bildu zituen gobernantza kolaboratiboari buruzko hausnarketa eta lan prozesu bateratu bat egiteko. 5-12 Euskadiko hirugarren sektore sozialaren eguna.
Denok batera egiten duguna gara, lelopean, Gasteizko 9. edizioak Euskadiko 3. sektore sozialaren indar kolektiboan eta benetako gobernantza kolaboratiboan duen funtsezko rolean jarri nahi izan zuen arreta. 3. sektore soziala kokatuz. Komunitatea sare sozialetan interakzio tasa handiarekin. Facebook, 914 jarraitzaile, biztaratzeak irizmena, 27. 1672 interakzio. 1569 jarraitzaile. Instagram, 470 jarraitzaile, 25. 800 biztaratze, 6. 234 irizmena eta 574 interakzio. LinkedIn, 711 jarraitzaile, 41. 489 inpresio eta lehen. 190 interakzio. Blueski, profila 2025 eko ekainetik uztailetik aurrera, 33 jarraitzaile. YouTube, 10 bideo 2025ean 18. 065 inprimaketa, lehen. 641 biztaratze erreprodukzio eta 101 arpidedun. Webgunea, 18 albiste argitaratu dira. 7421 bizita eta 3. 215 erabiltzaile. Webgunea, guztira, 10. 997 bizita eta 13. 320 erabiltzaile. Zuzendaritza batzordea aldatzea. Abenduko ezoiko batzarrean zuzendaritza batzordea berritu zen. Celia Mesek, Lares Euskadi, hartu du lehendakaritzaren lekukoa. Euskadiko 3. sektore soziala gara.